Badira, Olimpiar Jokoen historian hegemonikoak bihurtu diren kirolak. Bigarren zaku batean leudeke, urte batzuen ondoren izendapen hori lortu dutenak, eta hirugarren batean, oraindik lortzeke daudenak. Erabaki hori hartzerakoan, nazioarteko Olimpiar Batzordeak lehenesten dituen irizpideak dira, kirola praktikatzen den herrialde kopurua, dopinaren aurkako kodea behar bezala aplikatu izana, eta jokoak izan baino 7 urte lehenago kirola onartu izana. Horretaz gain, gehienez ere 28 kirolek izan dezakete lekua. 2008ko edizioak hartu zituen azkenekoz bi kirol berri, voleibola eta softbola. Aurten, 7ko rugbia eta golfa izango dira kirol gonbidatuak. Euskal Herrian badira beraien jardunean puntako kirolariak izan arren, jokoetara aurkezteko aukerarik ez dutenak. Horren adibide, eskaladan nagusi diren Pou anaiak, Aritz Aranburu surflari aski ezaguna, edota berriki munduko zirkuituko Brasilgo txapelketan lehen postua lortu duen Alex Uranga bodyboardlari zumaiarra. Surfa eta eskaladaren kasua berezia da, Tokioko 2020ko jokoetara iristeko aukerekin baita du. Beste hainbat kirol modalitaterekin batera aurrez hautatutakoen zerrendan daude, Nazioarteko Olimpiar Batzordearen onarpenaren zain. Batek daki beraz euskaldunik ikusiko ote dugun hemendik 4 urtera Japoniako olatuak hartzen edota bertako hormaren batean gora.